Kaixo eta ongitorriak gaurko saiora. Gaur platoan Odei Aranguren egongo da gurekin. Bera, Iruñerriko apustu etxeen aurkako plataformako kidea da. Orain, has gaitezen betiko edukiekin. Gaurko komunikabide desberdinen azalak aztertuko ditugu. Diario de Noticiasekoarekin hasiko gara. Albiste nagusiak dioenez, Artxankok ukatu egin ditu partiden manipulazioak, baina onartu egin du lehen aldiz Betisi irabazteagatik saritu izana. Gainera, Osasuna kasuarekin jarraituz, Bizkai berriz ere kontraesanetan aritu dela jasotzen du Notiziasek. Tebasen aurrean deklaratzera bultzatu zuten arrazoei buruz ez baitu ezer argi azaldu. Bestalde, Osasunak 2 golekin erremontatu eta kopan jarraitzen duela ere nabarmentzen du azalonek. Osasuna alde batera utzita eta Nafarroako albisteekin jarraituz, Labriteko pasabidean 2 langilek karga proba egin dutela aipatzen du. Baita minbizia diagnostikoaren ondoren biziraupenak gora egin duela Nafarroan. Horretaz gain, Bildurekin sinatutako aurrekontu akordioak gizarte eremua lehenesten duela azpimarratzen du Notiziasek. Baita Nafarroan, 37.464 funtzionariok soldaten 2% igoera lortu dutela ere. Bukatzeko, bultzada ekintzailearen 7. edizioan 6 proiektu daudela dio azalonek. Diario de Navarrako azalarekin goaz orain. Bizkaik partiduen iruzurra berretsi eta Artxankok 3. ordaindu izana onartu duela dio titularrak. Argazkian Osasunaren partida, luzapenean 8.000etarako biletea eskuratu baitzuten. Bestalde, gobernuak sedizioagatiko zigorrak murrizteko aukerari ateak ireki dizkiola aipatzen du egunkari honek. Baita gobernu zentralak Txibite eta Euskal Herria Bilduren arteko akordioa babesten duela ere. Gainera, 40.000 nafar funtzionarioentzat 2% soldata igoera izanen dela iragartzen du, baita minbizidun pertsonen biziraupen globala 3% hazi dela ere. Bukatzeko, Trumpen arantzelek Nafarroako esportazioei eragiten dietela jasotzen du azalonek. Gara egunkariarekin jarrai dezagun. Albiste nagusiak Nafarroako aurreakordioak banku publikorako pausoak ematen dituela dio. Argazkian, Davosek Trump eta Thunberg kontrajartzen dituela nabarmentzen du. Horretaz gain, Etxegarai Baionan aliantza zabal baten buru izango dela jasotzen du, eta baita ere garak dioenez Euskal Herria Bilduk izangaia izan dezake otsailaren 3. Espainiako gobernuak bestalde zigor kodean aldaketak egitea planteatzen duela ere nabarmentzen du komunikabide honek, eta eurodiputatuen taldea berritu eta Sánchezi Euskal presoentzako irtenbideak eskatu dizkiotela ere aipatzen du. Bukatzeko, Karfa Sira Dialo saiakeragileari egindako elkarrizketa iragartzen du. Berriako azala ikusiko dugu orain. Titularrak Aldundiek inoizko zerga gehien bildu dutela dio, 2018an baino 488 milioi gehiago. Argazkian, aldiz, Obradorrek migrantei altxaturiko horma ageri da. Mexikoko gobernuak bidea itxi baitio migratzaileen karabanari Guatemalako mugan. Horretaz gain, 38 europarlamentarik Espainia eta Europari espetxe politika aldatzeko eskatu dietela ere jasotzen du azalak. Eta bestalde, jakitera ematen du 9 hilabeteko aurrerapena Eusko Legebiltzarreko bozetarako prestatzen dabiltzala politikariak. Berriak, gainera, jolasak adinik ez duela aldarrikatzen du gaurko azalean, eta zenbait proiektutan helduek jolasteari utz ez diezaioten espazioak irekitzen ari direla nabarmentzen du. Bukatzeko, kiroletan alde batetik, Osasuna kasuko epaiketan Bizkaik Osasunak partidak erosi zituela berretsi eta Artxankok bakarra onartu duela jasotzen du berriak. Eta beste alde batetik, Osasuna luzapenean kopara bueltatu zela nabarmentzen du, Rekreatiboaren aurka 2-3 irabazi ondoren. Euskal Herria Irratiarekin bukatuko dugu. Albiste garrantzitsuenak Mailak euskarazko hedabideak publizitate instituzionalik gabe utzi dituela dio. Azaltzen duenez, audientzia osoaren 10% duten hedabideek parte hartu ahal izan dute Iruñeko udalaren lizitazioan, eta Iruñeko biztanleriaren 10,5% da euskalduna. Horretaz gain, Osasunako Bizkaik eta Artxankok futbol partiden emaitzak erosi izana onartu dutela aipatzen du Euskal Herria Irratiak. Eta bukatzeko, Sanduzelain orratzez beteriko haragibola bat agertu dela ohartarazten du.
Horretaz gain, Nafar gobernuak 20 milioi euro jarri zituen 2019 urtean udal zerbitzuak hobetzeko. Nafarroako gobernuak 19,8 milioi euro jarri zituen 2019 urtean zehar finantza aldetik jasangarriak diren inbertsioen planaren bitartez toki erakundeen oinarrizko zerbitzuak hobetzeko helburuarekin. Modu horretan, 376 jarduera burutu dira, eta guztira 38,5 milioi euroko inbertsioa egin behar izan da. Zenbateko horren 42,2 Nafarroako gobernuak finantzatu du, eta toki erakundeek 48% jarri dute. Finantza aldetik jasangarriak diren inbertsioi esker, iaz, tokiko 200 bat erakundek premia larrienei aurre egin ahal izan zien honako eremu hauetan. Tokiko hornidura, saneamendu eta euri-uren sareak, zoladura sareekin, zoladura sarerik gabe, argiteria publikoa, udal hornidurak eraikuntzaren araudi teknikora egokitzea, eta herritarrak erabat bizi diren tokietarako bideak eta herrigune arteko bideak. Datu horien berri eman du toki administrazioko eta despopulatze arloko zuzendari nagusia den Jesus Mari Rodríguez Gómezek. Azaldu duenez, helburua da gure udalen oinarrizko azpiegiturak hobetzen jarraitzea, herritarrek edozein lekutan bizi direla ere oinarrizko zerbitzu egokiak izan ditzaten. Eta bukatzeko, jakinarazi dutenez, minbizia duten pertsonen biziraupena 3%an igo da. Minbizia duten pertsonen 5 urteko biziraupenak 3% egin zuen gora minbizi mota guztien artean 2008-2013 epealdian. 2002-2007ko datu berberekin alderaturik eta gorakada hori antzekoa izan zen Nafarroan. Hori da, Espainiako biztanleriaren 26% hartzen duen 13 probintziotan eta 3 uhartetan egin den biztanleen minbizi erregistroen datuak aztertu dituen Supervivencia de Cáncer en España 2002-2013 azterlanaren emaitzetako bat. Azterlanean, guztira 2002-2013 aldian 14 urtetik gorakoei diagnostikaturiko 601.250 minbizi kasu aztertu ziren. Nafarroari dagokionez, aurreratu daiteke azken aldian 5 urteko epean biziraupena 49%koa dela gizonen artean eta 63%koa emakumeen artean. Espainian aldiz, aldi horretan bertan biziraupena 55,3%koa izan da gizonen artean eta 61,7%koa emakumeen artean. Azpimarratzekoa da, azterlanaren lehen egilea, Nafarroako Osasun Publikoaren eta Lan Osasunaren Institutuko Marcela Guevara doktorea dela. Ikus ditzagun gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpenak. Gaur, hodei dezente izango ditugu zeruan, eta lehen eta azken orduetan euri pixka bat egin dezake. Egunaren erdialdeko orduetan ostarte batzuk zabal litezke, baina goizean goiz eta ondoren arratsalde gau partean, hodeitza trinkoagoa izango da eta baliteke prezipitazio pixka bat egitea. Temperatura igotzen hasiko da pixkanaka. Haizea ahul ibiliko da orokorrean. Goizean ekialdekoa nagusituko da kostaldean eta apur bat biziago ibiliko da. Elurkota 1100-1200 metro artean egongo da. Bihar, ostegunean, hodei ugarirekin jarraituko dugu. Goibeletik igaroko dugu eguna eta tarteka euri pixka bat egin dezake, batez ere ekialdean. Haizea hegoaldetik finkatu ziongo da eta Kantauri isurialdean temperatura apur bat igoarazi dezake. Hegoaldean berriz maksimoetan ez da aldaketa handirik espero. Arratsalde gauean haizea indartu egingo da. Ikus ditzagun orain gaurko eguneko efemerideak. 1888ko urtarrilaren 22an Sergei Eisenstein sovietar antzerki eta zinema zuzendaria eta teorizatzailea jaio zen. Egun berean, baina 1930 urtean, Maribi Bilbao bilbotar aktorea jaio zen. 16 urte beranduago, 1956an, Malcolm McLaren britainiar musikari, manager, ekoizle eta New York Dolls edo Sex Pistols taldeen ordezkaria jaio zen. Eta bukatzeko, gaurko egunez 1970 urtean, Abraham Olano txirrindularia jaio zen. Udalerrietako albisteak ikustera joango gara orain. Eguesibarren, ostiral honetan, bilar, futbolin eta pinpon lehiaketa txikia ospatuko dute
6 eta 12 urte bitarteko haurrentzat, familien arreta zentroan, arratsaldeko 5:30 hasita. Horretaz gain, igandean goizeko 12:30 haurrentzako txoriburu izeneko jarduera eskainiko da Olatzeko ludotekan Josune Mendizabalen eskutik. Euskaraz izanen da, 3 urtetik aurrerako haurrentzat dago pentsatua eta sarrera librea den arren lehenagotik gonbidapena eskatu behar da. Egun berean, baina arratsaldean, La novia kadaber filma ikusteko aukera izanen da Eguesirbarko udal liburutegian arratsaldeko 5:30 eta doainik. Iruñara pasako gara orain. Udaletik jakinarazi dutenez, 2019an mugikortasun pertsonaleko ibilgailuekin izandako istripuak 5 aldiz biderkatu dira. Orokorrean istripuek 3,11 egin dute gora eta harrapaketak aldiz 2,6 jaitsi dira. Horretaz gain, azpimarratu nahi izan dute bizikletekin izandako istripuak zertxobait gutxitu arren, hiri barruko bideetan iaz hil zen pertsona bakarra txirrindularia zela. 2019an 2687 istripu eta 150 harrapaketa gertatu ziren Iruñean. Guztira 2847 ez behar, hau da, iaz baino 3,11 gehiago. Hiriko istripu tasa hildako pertsona bat 46 zauritu larri eta 636 zauritu arinekin kitatu zen. Joan den urteko balantzeak beste datu batzuk ere islatzen ditu, hala nola 2,6ko jaitsiera izan zela harrapaketa kopuruan. Radar kabinek eta radar mugikorrek 7.120 arau hauste antzeman zituztela eta eginiko etilometrien 2,21ean emaitza positiboa izan zela. Bukatzeko, tokiko jasaz beteriko urtarrila zikloaren hurrengo 2 proposamenak, egungo punta-puntako emakume jazlariei buruzko hitzaldia eta Latin Basque fusiozko kontzertua direla gogorarazi nahi izan dute. Gaur eta ostiralean izanen dira Sanduzelaiko Zibiboxean. Sarrera librearekin, aldez aurretik gonbidapenak hartuta. Gaurko hitzaldiaren izenburua gaurko emakume jazlariak da eta Patxi Tapizek emanen du. Jazz Parati asteroko irrati saioaren zuzendari, editore, ekoizle eta aurkezleak. Saioa 7:30 hasiko da. Ostiraleko proposamena bestalde, H. Pati taldearen aunitzurtez kontzertua izanen da. Jatorri ezberdineko 5 musikarik osatzen dute taldea. Latindar musikarako zaletasunak batu ditu modu batez edo bestez kultura tradizionalari eta folkloreari lotuta dauden 5 lagunok. Kontzertu honetan euskal tradizioko eta kultura afro-karibetarreko doinuak nahasiko dituzte Latin Basque deituriko estiloan. Erritmo latindarra txistu doinuz lagundurik. Orain gurekin platoan Odei Aranguren dugu, bera Iruñerriko apustu etxen aurkako plataformako kidea da, ongi esan dut. Bai, Kaixo, kaixo. Zer modu? Ondo, bai hori, gehien bat, kontatzeko pixka bat otsailaren 8an egingo den mobilizazioa, eta hori, ekartzen hasi gara eta pixka bat kontatzeko. Berriki sortu zen ez, plataforma hau? Bai, hori da, azaroan elkartzen hasi ginen, hainbat apostu etxe berri sortu zirelako, adibidez Uharten, Txantrean beste bat ireki barzen berria jaso zen, eta hasi ziren plataforma berriak sortzen, eta plataforma horien artean hasi zen elkarlan bat bilatzen, eta horren arira hasi ginen plataforma hau sortzen, eta bai, azaroaren erdialde aldera. Eta hau, otsailean egingo duzuena izango da zuen lehenengo manifestazioa? Bai, hori da, bai, egon gara biltzen azarotik, eta bai, egin genuen prentsaurreko bat abendu erdialde aldera, esan ez hori otsailaren 8an izango zela lehen mobilizazioa Iruñerrian, eta baditugu gero beste plantamendu batzuk aurrera begira, baina bai, izango dela lehenengo mobilizazioa. Eta zer egingo duzue mobilizazio horretan? Bale, prestatu dugu kanpaina bat mobilizazio, otsailaren 8a baino lehenago, egingo ditugula otsailaren 8ko plantamenduari begira aurkezpenak herri eta auzo ezberdinetan. Gero otsailaren 5ean egingo da hitzaldi eta aurkezpen bat
UPNan. Gero planteatu dugu baita txikimenduen kanpaina bat egitea bai alderdi politikoekin, sindikatuekin, eragile sozial eta gazte eragile askorekin, eta gero egingo dugu prentsaurreko bat hori aurkeztuz, eta gero ja otsailaren 8an hori, 12an egingo da mahai inguru bat plataformako kideekin, printzipioz egongo dela Uharte Txantrea, Berriozar eta Sanduzelai, kontatuko dutela haien esperientzia nondik sortu den eta ze gauzak egin dituzten orain arte. Eta gero hori, 4:00 egingo dira 3 zutabe, Labritetik, Golemetik eta gero 4 Vientosetik aterako direnak, eta 6etan egingo da mobilizazioa Gaztelu enparantzatik. Eta espero duzue mobilizazio hauek jendetsuak izatea? Bai, uste dugu gaiare justaren pilpilan dagoela, uste dugu gainera indartu behar dugula kaletik gaia, ezin dugula utzi instituzioetan bakarrik gaia mugitzen, eta beharrezkoa dela gizarte bezala erantzun potente bat ematea Nafarroan. Denaren gero neurriak hartzerako orduan instituzioi dagokie. Bai, hori da. Guk bai plantatu dugula eta izan dugula bilera bat Nafar gobernuarekin, eta bai eskatzen dugula guk ere egotea hor. Badakigu ere ez dela ere gure izango azkeneko hitza, baina bai gustatuko litzaiguke plantamendu ezberdinak ematea legearen arabera. Eta badituzue planteamendu konkretuak? Bai, egun hauetan uste dut bidaliko diegula mezu korreo bat ditugun plantamendu ezberdinekin, baina bai, uste dugu mugatu egin behar dela sarbideak mugatu egin behar direla, eta ezin direla, irekitzeko bakarrik kanpotik, barrutik, eta ez kanpoko jendea, gehien bat adin txikiko jendea sartzen den momenturako. Gero uste dugu baita edarien kontuarekin zerbait mugatu behar dela hor, azkenean kompetentzia desleial hori egiten dute, ze edariak behin baino gehiagotan doain eta eman egin dituzte. Gero uste dugu ere hori, ordutegien kontua mugatu egin behar dela, ezin direla ere zabalpen, azkenean dute joera irekitzeko, ez dakiz ze ordura arte, baina irekitze dituzte oso berandu arte. Orduan bai guk eskatzen dugu mugatzea eta jartzea ordu bat. Eta, ditugu ere plantamendu ezberdinak legearekin, baina hori, azkenean esandakoa guk ez dugu azken hitza. Eta orain arte hartu izan diren neurriei buruz? Bai. Zer iruditzen zaizue nahikoa dira edo? Uste dugu nahikoak, oraindik gauza asko daudela egiteko, hori argi eta garbi. Positibo bezala ikusten ditugu ere eman diren pauso txiki horiek, baina uste dugu oraindik pauso pila bat eman behar direla, eta horrez gain oso berandu goazela. Hau igual denbora askoz gehiagorekin eman beharreko pausoak ziren, eta orain emateak ere ez du esan nahi gaizki daudenik, baina bai oso berandu doazela eta kontziente izan behar direla alderdi guztiak eta gobernua oso berandu goazela. Eta postu etxe pila bat daudela eta muga batzuk ipini behar direla. Eta orain esaten ari diren hori gaueko 10:00 aurrera bakarrik irekitzeko aukera edo izango dutela, horri buruz ze iritzi duzu edo? Guk bai plantatzen dugula mugatzearena ordutegiak, ez dugu zehaztu gure plantamenduan ze orduta arte eta dena, baina bai uste dugu mugatu egin behar direla. Positibo bezala bai, baina uste dugu oraindik aldaketa gehiago eta inkluso gehiago zehaztu daitekela ordutegiaren kontua. Bai. Eta orain arte egin dituzuen mobilizazioak, baina auzo desberdinetan? Hori da, bai, bakoitza mugatu da eta elkartzen joan da eta mobilizazio ezberdinak egin ditu bere espazioetan, baina bai beharrezkoa ikusten genuela eta oso garrantzitsua bezala ikusten dugu indar batasun hori lortu izana eta herri eta auzoen arteko elkarlan hori sortu izana. Eta somatzen duzuek geroz eta jende gehiagok duela interesa gai honekin? Bai, uste dugu geroz eta jende gehiago duela interesa eta iritsi egin garela herri eta auzo ezberdinetan plataformak ez zeudenak orain animatzera. Adibidez, Zizurra hasi da orain gurekin lanean, Azpilagainare hasi da ere gurekin lanean, eta hori, nik uste garrantzitsua dela, gaude herri eta auzo pila bat, eta oso positibo bezala ikusten dugu. Eta orain, justu asteburu honetan, manifestazio bat izan da hemen Berriozarren, bai, eta gainera, herriko kolektibo elkarte pila batek, ez, parte hartu dute? Bai, hori uste dut oso positiboa eta azpimagarria bezala ikusten dut,
ze lanketa hon bat egin da. Joan dira hitz egitera alderdi ezberdinekin, hitz egin dute Berriozarko eragile guztiekin, iritsi dira guraso eta guraso gehienetara pymen bitartez, egin dute lanketa oso on bat, eta azkenean emaitza izan da hori 300 pertsona inguru elkartu egin zirela Berriozarren, eta horregatik uste dugu ematen ari diren pausoak positiboak izaten ari direla. Eta gainera, talde politiko guztiek ere bat egin zuten. Bai, hori da. Bai, ez dela askotan gertatzen. Hori da, ez da askotan gertatzen. Nik uste ere ez genuela espero alderdi guztiek ere batuko zirenik, baina bai lortu egin dutela Berriozartik alderdi guztiak eta iaia gizarte guztia Berriozarkoa kalera eramatea. Eta orain asmoa da hau... Hori da, zabaltzen joatea eta ez Berriozarko zerbait izatea, baizik eta Iruña herria bezala, Nafarroa bezala, erantzun potente bat ematea kalean, eta baita esatea instituzioei, mesedez, abenduan elkartu ginela, baina ja hilabete eta piko pasa dela, eta behar direla gaia mahai gainean jartzea eta aldaketak ematea behin. Eta baita ikusten dugulako implikazio bat behar dela kalean, eta ez dela bakarrik instituzioen gauza bat, baizik eta gu kalean egon behar garela honen aurka borrokatzen. Eta Nafar gobernutik edo jaso duzue erantzunen bat edo... Orain arte ez, egin genuen lehenengo bilera horretatik, eskaini dugu, esan dugu beharrezkoa ikusten genuela guk ponentziaren barruan egotea, eta oraindik ez dugu erantzunik jaso. Esperoan gaude eta imaginatzen dut erantzun bat egonen dela, baina espero ahalik eta azkarren ematea. Eta uste duzu beste komunitateekin alderatuta hemen arazo hau potenteagoa dela edo? Nik uste arazoa, igual nik uste beste komunitateetan ere nahiko haundia dela. Eta badakigu adibidez Bilbon eragin bezalako plataforma bat sortu egin zela eta lanketa oso potente bat eraman zuela, duela denbora asko, eta badakigu lanean daudela, eta nik uste ez dela ere Nafarroko zerbait, baizik eta zerbait gertatzen ari dena, baina bai Nafarroan momentu honetan dagoela gaia oso pilpilean, plataforma pila bat sortzen ari direla, orduan bai nik uste momentu honetan indarra handia dugula. Berez, hau da, ez? Momentua. Bai, hau da momentua horregatik. Ez dakit bukatzeko zerbait? Hori, bukatzeko animatzea jende guztia otsailaren 8an kaleak betetzera, eta otsailaren 8tik aurrera lanean jarraituko dugula, eta aterako ditugula hainbat dinamika elkarrekin, eta hori, animatzea jende guztia parte hartzera mobilizazioetan. Azkenan gizarte arazo bat, ez? Hori da. Mila esker. Ez da, zer, zuei. Eta horrengora arte. Bale, eskerrik asko. Bukatzeko ikus dezagun aste hontako agenda. Gaur, arratsaldeko 6etan, Lur eta Amets hau bai abentura egongo da aurrentzat Katakraken. Bihar, Beñat Sarasolarekin munduko poesia kailera bildumaren aurkezpena egingo da Karrikirin arratsaldeko 7:30. Bihar ere, baina 8etan hasita, 8ko maldiko bertsolari gazteen ekimenari hasiera emango zaio Zaldiko maldikon. Saio Alkaiza, Miren Artetxe, Odei Barroso eta Oiana Aranaren parte hartzearekin. Ostiralean, bestalde, Ari izpia hartzen Euskal Kulturaren Erronkak Nafarroan jardunaldia ospatuko da Kondestablen 9etan hasi eta goiz osoan zehar. Ostiral arratsaldean aldiz, errefuxiatuekiko elkartasun kontzertua egingo da Zentralen 8:30. Helburua zaporeaki laguntzea da, eta sarrerek 10 euroko prezioa dute. Larunbatean, bisita gidatua egingo da euskaraz. Doneiakue bidea, Iruñean barrena izenburuarekin eta Itziber Imizkozen eskutik. Goizeko 12 hasiko da Frantziako portaletik, eta aldez aurretik izena eman behar da edozein zibiboxetan, eta 2 euro ordaindu ere. Larunbat gauean gainera, Sua eta Zean Maisek kontzertua eskainiko dute Zentralen, eta sarrerek 11 euroko prezioa dute. Horretaz gain, igandean, La Pamplonesa entzuteko aukera izanen da Gaiarre antzokian goizeko 12 4 euroko sarrera ordainduta. Bukatzeko, urtarrila osoan zehar, urtarrilaz ospatzen ari da Sanduzelaiko zibiboxean jarduera desberdinekin.
eta Ziudadelako labean 3 hari hori erakusketa dago ikusgai. Orain eta gaurko saioari amaiera emateko Zetaken bideoklip batekin utziko zaituztegu. Mila esker hor egoteagatik eta bihar arte. Hotzak behatz horiek nire lepoan Aste santu eternalena Tazkenean lepotik bularrera, bularretik hanketara Ama paternosterra luze doa Aitak nik baino gehiago bizi du 6 urte bete berri ditut Ta Espiritu Santuaren odora maindiretatik bera Ama paternosterra luze doa Paternosterra luze doa